diskapazitateak ere joaz dugu futbolean. Jende pilo bat da eta disfrutatzea. Para que la gente normal nos considere como normal también y no discapacitados. Que lo pasamos muy bien y que disfrutamos de fútbol y que no nos peleamos entre nosotros. Hemen Gipuzkoako Futbol Federazioko zuzendaritza barruan sartu ginetik, berria sartu ginetik, printzipio batetan helburu bat genuena zen futbol egoitua sustatzea eta orduan jakinen harremetan Gipuzkoako Futbol Federazioa eta Gipuzkoako Kirol Egituko Federazioarekin eta proiektu bat eraikitzen hasi ginen, batez ere ezagaitasuna dazkaten haur zein gazteak aukera izan ditzaten futboleko saioak jolastera ez. Orduan, hasiera batetik ja urtebete dela San Martzialek ere ekimen hau bultzatu nahi izan zuen, eta orduan gaur hemen elkartuko gara, Gipuzkoako hainbat haur eta gazteak goza dezaten, eurak gustoko dakaten kirola, hau da futbola ez. Proiektuan helburua da Gipuzkoako baiera guztietara joatea, zeren guztio dazkagu eskubidea jokatzeko futbolean eta praktikatzeko gustoko dakagun kirola. Eta izan ditzaten, hemen elkartuko gara gaur, 30 bat lagun, gehi entrenatzaileak, egun bat, zoragarri bat pasatuko dugu, batez ere disfrutatzeko gogoakin.